besterik ez Goñik, atzera Aimarrek, ezkerra Irez, jaso nolabait Goñik, moztu, hori ere eraman baina kanpora. Lan zaila egin behar izan du orain honetan Fernandok. Sakea eraman bakarrik egin du. Urrengo pilotakadari oso atzetik erantzun behar izan dio Airez, eta azkenengoa txapa gainean jarri egin du. Oide, Fernando Goñi espezialitatea oide, pelota zailek eramatea. Oingo hau aurrekoa bai, zaila eramandik, eta oingoa oso zaila guen. Zazpi eta hamar. Gantxoa ez du gurutzatu Aimarrek, atzera Juanek. Erki bihurritu du eta tanto. Ederra, eskuinez ezker hormara zeinen erki bildu duen Goizutarrak. 10-5 aurretik izan dira. Irujo eta Goñi. Gero Juanek. Txapara. Bidali du erremate bat. Bidali baino gehiago joan egintza johara. Eta azken bitantoak ere gorri entzat izan dira. Sakeak 8 erreferak 10. Sake luzea, erdira. Eta sakeak errebotean errazegi sartzen ditu, Bai, pelota hau atza berez. Hau usten urdinen pelota, ala uste dut, Seguro asko. Botez da, lamatenik. Botez da, ikusik undekera bat, eta honek ehala zuzet, Beaz palimare. Bote gehitxo. Ongi Mendizabal. Eraman Goñik, Aimar. Osta intzaio di hartzea. Ekuskan atea eta zeban da, botea jartzeko. Irujo. Larruan, osta. Atzelariak lanean fin. Ongi eusten. Elkarri bizkarra erakutsi nahirik, baina lortu gabe. Xamarretik, baina oso indartsu berriz ere Juan. Ezkerrez, erki irekitakoa. Atzera, Airez jarri da, Oier. Eta gora joan zaio. Seguru gora. Ezkerpaeten goien. Jendearen artean zalantza handia dago. Ezkerpaeten goien izan duen eretzat. Atzeko epaileak azkar altxa du besoa. 11-8 lan erdietan. 3 tantoz aurretik. Favoritoak, Martinez de Irujo eta Goñi hirugarrena, 304 pilotaka da. 36 minutu aurki partidak, 16 minutu pasatxo jokoaren iraupena. Eta ea, errepikapena eskaintzeko modurik duten gure lankideek, zalantza hori argitzeko ez daukagu. Zalantza argitzeko balio dezakeen irudirik. Beraz, ala jarraitu beharko dugu zalantza horrekin. Ea. Hortxe aurrean zen, horixe zen. Hor, ezker horman da zalantza, eta nik uste dut ezker horman goian izan da. Bai, niretzate bai. Hala ematen du hor, horrela ematen du. Hortxe duzue. Ezker horman aurrerago, hor jotzen du. Jotzen duela ez dago zalantzarik, eta goian jotzen du. Beraz, epailek erabakia azkar jakinarazi bakarrik ez, gainera asmatu egin dute. Pilotaka da ez da beste mundukoa izan, atzera etortzeko hastia bat zuen, baina errebotean sartuko zion beldurrez lehenbiziko bi pausoa gaur eraman ditu Oierrek, eta gero
Atzera Irujok. Ies egindakoa. Barruan larri. Aimarren sotamanoa. Eutsi Goñik, ongi, kenduz. Ies egindako hori ere. Aimarrak ere ez du gozatu. Atzera Juanek. Goñi. Honek ere ez du gozatu. Eutsi zuri. Manda kendu. Lanean zintzo ari da. Gantxo Aimarrek. Ezker zeharra, Goñik eskatu eta atzeratu. Nahikoa egin du. Meritu ondiko izan da hori. Deja da ongi Aimar. Zortzira erraz. Txokoan arro utzia. Deja da Goñik. Atzetik bueltan ibilita ere eraman. Atzera Mendizabal egin dator Fernando Goñi errebote ingurura. Eta eraman hori ere. Gora. Eta Aimarrez zeruetara. Eskuan kaktiatu da geratu zaio pilota hori. 12-8 aurkariei bizkarra ez diete askotan erakusten gorriek oraingo honetan lortu dute. Baina tantoa Fernando Goñik salbatu ziok Irujoi. Biru jokaldi zentzuik gabeko gindizki. Da beburu esaldudik. Bai, deja da nezain beste, baina ondoren airez utzi duen hartan bai. Da deja hartan emateko pelota zen, da... Etenaldia gorriek eskatu duten bigarrena iragarkietaragoaz. Bana, arrezkeroztik, aurretik beti Irujo eta Goñi. Baina lautanturen aldea baldin badago ere asko falta da. 22 dago, izugarri. Zake horri, ongi utzi dio Mendizabalek. Aimar, eskun sotaman ongi. Hartzerik ez du izan, baztertu egin zaiolako. Handia eman dio horre Juanek. Oza odor indarra, besotakoan ala emateko. Ikeragarri, Barruan ozta. Oso justu ere. Aimarrek ez du gantxoa behar bezala jo. Oierrek bildu. Ezker sotamanoa Irujo. Kireki Aimarrek ganda Goñi beti bezala. Erne, beti egon behar duen lekuan. Eta hor Juani barrura egin dio pilotak. Eta ez du eramaterik izan. 9-12. Hemen duzue. Hor publizidadeko zea jodula materik eta paren. Kartel horietako bat jo du. Barrua indik. Gerriz gehiago egiten du pilotak eta barrura egin dio. Bederatzi eta 12, sake arroa. Bolea zerantzun Irujok zabaleratuz, osongi. Hori etzai eskuan ainongi sartu Mendizabal. Zakaitz. Hace gancho.